Egingo dut proba, ea gai naizen 5 minutuz aritzeko ondo ezagutzen dudan gai bat, eta zorban hartuko dut, niri oso ezagun naitezaren gai bat, adibidez, bizikletak balio du hirian ibiltzeko. Bueno, gai horretaz hitzein behar dut 5 minutuz, bale? Erlojua hemen daukat, hemen jarriko dut, eta ja hasiko naiz. Bueno, bai, uste dut bizikletak oso erabilgarria direla hirian ibiltzeko, batez ere oso arina direlako, eta gure hiriaetan gero eta trafiko gehiago dago. Orduan bizikletarekin mugitu zaitezke askoz arinago beste edozein garraio bide baino. Horretaz gain, beti esaten dena, bizikletak oso ekologikoak izan daitezke, edo behintzat ez dute inongo karburanterik konsumitzen, eta gainera ematen dizut aukera gorputza pixka bat astintzeko. Gero egia da, oainik antzaz naiz minutu batetara iritsi, daramatzat, pausatxe, hori bizikletekin hain itzela eta ez dakit, hiri batzuk egokiagoak izan daitezke beste batzu baino, ibiltzeko, adibidez Donosti hortarako oso ondo dago, aldapa gutxi dagoelako. Bizitzaren, bentsa distantzia handirik ez dago. Beste hiri batzutan agian komplikatuagoa da, beraz uste dut bizikleta berez, adibidez Donosti bezalako hiri batetarako primerako izan daitekela. Ni goizero etortzen naiz lanera bizikletakin, eguraldiak eta gogoak uzten badit, eta esan behar dut, behintzat lanera ere asko zer espabilatu iristen naizela. 2 minututara ez nahiz iritsi oindikan, eta hori aprobetxatzen dutela erlojua behidatzea entretenitzeko. Beraz, uste dut 5 minututan aritzeko, hola bote prontoan, ez dakit oso zaila izango dela. Zeia buruan ez dakit oso ondo zer kontatu. Ustez oso garbi naukan, baina hori nezakit. Horain ulertzen dut, ikasleek zer sentitu dezaketen azterketa egiten duten.